Afriko esan da beti, eta mugia, baldek zuen duen mugia. Gantxua. Zubixan. Zubixan, baina baldek zuen duen mugia. Mugia da, juntza izte biharero, eta eraman horrekin da, ez da, erretatu da. Horrekin jo, makinekin baiza, da. Nahi. Mutriko aldera guaziola, ezkerreko aldeko pareta, mugia da, ez da iguaien Zubixan erdisa. Aruntzo. Aurre hau. Mutriko aldea hau. Izaten zan, zala, el centro del cauce. El centro del cauce del río. Aura erdixan. Arekitxe zuen muga. Ura oso bario zuen, orduan ere eta, bakoitzan zuen, uren erdixan eria da. Eta beste erdixan zuen, na. Orduan, gantxo bat dugu. Gantxo bat dugu, bai. Zikatu zaizte, da. Lehenengo zubixan begitxan, ez. Aura zan, lehen zubia egur altzaten zan ezan, aura lehenengo. Zubia, bai ba. Etorte ziren ikatzak egin, barkoak. Bigarrengo zubi, hori, begitxan, Erdi izan do, hori ipinitzue farolo horiek, eta batzen baretan kontra ba. Horietako, bosgarren farolo handik anazitza, haren farolaren kontra do, gantxo okerre bat dago. Igual pentsako, hau gantxo zeta, gote do gantxo ba, hori, han ipintzitzen zazoi bat nintxo egon ezen, kateia. Eta haura zen, de bat amotriko dugu. Muga. Muga. Da hori, bere zazoian, ba. Hildakuak, pau, inbiartzen. Parte hartakuak. Han epintezan maixa, eta gorputza artesan da debako eleiza, baina mutriku partia, mutriku pertenizite zebenak. Gure txetik enetatzen, hiltzen egin bat, debako abariak juten zen, mugaraino. Orduan, gure txetik enetatzen zen, mai bat, bere zapi beltzak inda, bere ur bedeinkatu erontzizat epintzen zen, kajia, bazen gurekua, ero urazandi, ero lazao, guztina, ero etxan, entokikua, gorputza han epintzen zen, maiaren gainera. Muga-mugan. Etortzean debako abaria, bere kurutze egin da, arte zuen gorputza, enterra beti deban. Arratxaldian jente hori etxankoten ondartzara. Ez. Gaina orduan ondartza zen, txurre iso duen tokitxikan, alde honetara. Beste aldi hauten zen utxikan. Ez da gizatik. Eta orduan eramaten zen, traje bainoak ez guan, zuek eramaten dezuen bezalakoak. Ondo jantzita eta, erropa pesau, eta gero bainerua laguntzera eta potu aurrak hanka garbitzeko, baina eta gero erdetzen zendu nian, kaxetara kanbizatzera juteko, zaitxekan, toalla gunele pinitza ez, Albornozaki? Albornozaki. Da gero, bainerua, zeian? Zai. Zai. Eta. Ari elmana albornoza, eta. Kaxetara. Zitzen zuen bainerua. Ba lagundu, eta erakutzi bainuan, eta bernolin bihartze behar. Geritzen. Ba, gero orduan debako jendietzak zuten. Eta gero, esto, zaozen soka batzuek. Eta gu sokari heldu, eta ala, olatu da gora, olatu da bera. Debako gizinete bainatzen? Bai, bainau, bai, bainau. Hain beste etzan bainatzen. Hain beste etzan orduan praia zuten, ez. Tarrekan ez. Ez. Herriko jendietzan jodena. Gitsi. Como... Kamotarentzat, ez? Hori den, bai. Gitsi. Eta eranientiek ere goizeti bakarrekan, eh? Eta hori zelati. Ba, elegantia ziren da, gero bazkaldu, eta jantzi, eta paseo, eta... Ibaia nangula kartu zitu zuen? Ba, biako, duro bat izango bazen poltzikuan. Ofizioik ez den da... Gatzetako lain ez triunpagatzen da. Angulak hartu, da zaparrak ere, da bainuak ere bai. Bai, parre nguen, bitxan jauzitzen noi bila, angultahun da. Bueno, bitxetan arrisku gertzen da, baina arriskua ez zakein. Igual, bekokie alagin jotezu, zean arrauna katietzeko toleta egoten dena, eta golpea egin, antxe bertan igual itxo. Arrisku ez hilik ezan baina ez. Biharrengo jauzintzen ean berriz hankaba bakarrikan, zehatik txanaletik kanpua, alagia, eskuan da, ondo defendio nintzen baina, eta ne mugen beste asko. Eta orduan etzan oan bezala, porque lehen orduan agen etzan honetek hartzizun estaziola, arraina ondarrutik handakero, hankarru ekin, onera, kamenda amentza honen rande isa. Amen, hor... Eta orduan neutxarrak itxitxuan da karro... Eta urte batian intzuan,
ez do febrero, bueno, uzaila, egun ez do hil guztie intzuan. Eguna zitzesuan edurra, eta gabaz ez do izotza. Eta izotza kalien da, ekartzen karru eta arrainekin da. Gaizki, izoan bezala bint. Ke ba, oan, ondo bizi zerazte. Ez dakit zuek, pahotxa ulertu duzute, eh, zer den? Haudi pahotxa hu, hola esaten naba, hori. Mauka. Pahotxa belar bada. Alpapa bezalako txe belar, belar berde bat. Udaberrian lehen nengo etortzen zen. Eta estimatua zen, ganadu egin bateko. Bai. Eta hola hainbat gauza bai. Garu ebat egin duen, garu epa jasetak egin duen, hartua, hartu zurik eta gari ere egin duen zean, azaroan, horregatik dauka izena ere, aziaroa, eta gero urrungo hila, leheno, esatez izan, lotaz hila, abenduari. Azi hori, lotan dagoen hila bai. Hemen egite zituen, bibi egitxo bezala egite zituen. Amai. Bai. Eta, zera, kurtitxu ero esate zitzako. Bai, kurtitxu. Zera, nire horretan ibilintzen ez. Josan hori zera eta gure aite zara. Eta, biri bildu, hola, bitu egin, narru horan. Eta, zute gautxo egota. Zer gota? Zuko hautza. Zute gautxo egin. Bai. Oain ez da horrelakoik, baina han ordu neotezan, hautzen daiko. Da, abera, jota, aizea la, ikearri kolore fina hartzen. Gusten? Hame plase zarrian, txolot, baiz ez txolotzen zen, zuluain, zuluak, hor danak, hor itxurri zen inguruen dut danak. Zulatu eta burritxa batekin hartu, eta zula hori harritxa da ontok izan. Eta han egiten da kanikakin jolazte zen, jokoa zen kanikakin, zertatzera ez da. Bota kanpora eta gero, iak eta gero, altzen dukan bestia jo eta bestia erretiratzera kanikak ez da. Doa lurrian gainera lurrian, beti lurrian bueltaka, etzan da eta txopatia. Gainera urduan ez azenak oinez etortu ikarrezit iztun debara, tudelatikan. Bai oinez, tudelatik oinez ikasitizten. Doror kalesarrian osion, zon zabazti bat, eta han lagatzen zizten korrirak egunen arte. Jo handikan urduan azizaren zierro egin. Eta hamen zeintxo zabaltzen zamandua. Zuzenak etorri dira, jo, dana, botiko zurda dara, anak, saltak azereraz, osiora, zuzenak ikustera. Nure aita zanak intesuan, hemen basarri danetan ziren zezenak, eroz intesitxon leku danetan. Ixa askoitira da, hemen, lasturren da zeien, olatzen da danien zezenak. Orduan Kastrok, kartzen zitu zezenak, Salamankatik eta Ixa debalde. Gero botatzen zuen, fiestetako harrisak amaitzen zenien, saldu intesuen erdi utzien da gero basarri eta zabaltza zen gana horiek. Zaltzen dago hemen, zazela dana hueldu intzen. Oain esaten da betizua badala, baina nik zango nioko askoi, beten eso askoi zango nioko betizuak, nu existe. Kanpoko zazenak, behitxek etortzen ziren da haien umiak, geho hueltzen jutzien, geho izkuak hemen onak atzatzen ziren. Zer gala, kobrasitak zeitezen juzuen? Kobra? Puntzio horra, asteskeni prepatzen dugu. A ber, esan, esplikau. Ba, ordu nahi egin duzen, saltakakua, eskolakua, harri gaztia, aurrezkoa, da danak egin duzen. Aurrezko ere bai? Ba, no, aurrezkoa. Ni beti ezagutu. Korridire bai. Korridire bai, zezenak ebai. Zezanik ez. Harri jokuak eta etxe egin zaten.
Baita, ondare, noiz. Asto karrerak eta ari joku egetatzen izatea. Baita, asto karrerak eta. Ari joku ere bai, noiz honez. Ari jokua. Ari jokua gutxi, jamaina bai, noiz honez. Baina, kio karrozi eprepau da, eta neskagea, barru, dutore, amateko eta neskagea, aurrezkoago neskagea, eta dutore, ez da ziren, eh? Abai, amigo. Bueno. A ber, bate bat erortze zan. Hori kopraiko ez da ziren egiten, no. Azte lehen dut, azte erdi eta ba, korriente. Hortxe, salto batzuk inda, dantzak izketa inda.